Esango benuke, antzerki testu eta laburren lehiaketa hau dala arte eszenikoak barrutik ezagutzeko esperimento bat, ez? Lezon egingo dana, datorren larun batean, ez? Lehenengo aldia da, olako deialdi bat egiten dala, Euskal Herri mailan, esango benuke, eta 18 testu azaldu dira edo aurkeztu dira, maila handiko testuak direla esaten du epaimahaiak, gero beraiek esplikatuko dute pixka bat, pixka harrituta gaude ze arrakasta eduki duen, ez? Orduan, iruditzen zaigu, esperimentu hau lezon egingo dela, lehenengo aldia dela, eta jende gaztea erakartzeko eta arte eszenikoak barrutik ezagutzeko gauz garrantzitsua iruditzen zaigu, ez? Esan, 18 testuetatik lezotar baten testo bat ere azaldu dala, eta lezo hitza edo lezo asaltzen dala testu guztitan, ez da? Hori da pixka bat aipatu nahiko genuna, ez? Eta orain, pixka bat utziko dute zuen esko esplikatzea. Baina, guretzako udaletxe bezala, lezo bezalako herri txiki batentzako, udaletxe batentzako, plazerra da horrelako gauz batean asmatu eta hor egotea. Eta lehenengoak izatea. Eta guk hori pixka bat abanderatu egin behar dugu. Gure kezka bazen maila batean publikoen egoera, jetxiera arte eszenikoetan, eta bueltak ematen abiatu ginen, eta, sortu genuen nolabaiteko egitasmoak gezalan, eta orduan agurtzaneren kolaborazioa oso garrantzitsua izan da, hor obra guztien atzean, aktorekin, zuzendariekin, eta hainbatetan produktorekin ere bai, hitz egiteko, eta arte eszenikoen mamitak eta teloiaren atzian gertatzen direnak aurrera ekartzeko. Zema balio du pieza batek, nola egiten da, zema kobratzen duen aktoreak. Ateatzen diak galderak normalean, antzoki batea joten zarenean ezin direnak egin. Eta hortik abiatu ginen, esan ez nola ematen diogon jarraipena, porque oso gustora ginen bai guk, bai publikoa, eta esan genuen, jarraituko dugu. Eta gehi esan idei brillante bat izan zuten, eta antolatu genuen testo laburren lehiaketa. Testo laburren lehiaketa hau, jende profesionalekin. Osea, bilatzen genuen zerbait egitea, baina ondo egitea. Adierazteko nola egiten diren gauzak, baina ondo. Orduan, klaro, hortxe dakagu, ikusten manimazue banatu dugun zerrenda, pues dakago, testoak aukeratzen egon duen jendea profesionalak dira, baina goi mailakoak. Zuzendariak ere goi mailakoak dira. Eta aktoreak ere bilatu dira profesionalak izatea, porque, claro, kudeatu berdute bi testok, eta, importantea zen guretzako hori guztia ondo egitea. Eta zorioneko Jonek esan duen bezala, 18 testo agertu zaizkigu. Hori guretzako ustegabe bat izan da, 18 testo, eta horien artean izen ezagunak, oso ezagunak euskal munduan eta euskal antzerki munduan badaude. Orduan, guretzako, poza, eta larun batera abiatzen gea, hau dena, bola handi batean sartzea, nahastea, eta ensalada poli bat egitea jendearen parte hartzearekin. Herri eskolako patioan egingo da. Beraz, eurila egin zeinez, ez gea guztiko. Aterpetuak egongo gean, espazio oso zabala eta handia da ezagutzen duzue, egongo da ikusteko, pasiatzeko, eta antxen lekua denontzat. Berez, larun batean ospatuko dugun festa, bada bigarren parte bat. Lehenengoko partea izan da bera lehiaketa, testu laburren lehiaketa hori antolatzea, deialdia egitea, non hauek esan dute moduan 18 testo jaso ditugun, eta beldurrez ginen, ez uste, lehenengoko aldia izan da, deialdia izan da Euskal Territorio guztira, zabaldu da, Erkidegora, Nafarrora, eta iparralde Euskararen territoriora, baina testoak berez erderaz ere jaso ditugu, bazegolako aukera erderaz ere bidaltzeko, testoak aukeratzen Kepa Errasti aktore eta dramaturgoa, Lierni Fresnedo, bigarren lezotarra, hemen txea saltzen zaigu, Orratz taldeko zuzendaria ere badena, eta aktore profesionala, eta nineu aritu gara, eta guk kontutan hartu duguna da, batetik testo kalitatea, hor hizkuntzaren erabilera, pertsonaien eta istorioen garapena, erritmoa, gero egileen arteko parekidetasuna. Hori ezinbesteko baldintza zan, 3 emakumezko eta 3 gizonezko, eta euskararen presentzia gutxienez 6 testu finalistetatik 4 euskaraz idatzita egon behar zuten, baina azkenean
Suertatu da, aukeratu ditugunak, 6 euskarazkoak izan direla. Baina, bazegon aukera, gutxienez 2 erderaz ere aurkezteko, eta azkenik adina. 6 egile horietatik 2 35 urte baina gutxiago behartzuten izan. Azkenean aukeratu diran testoak izan dira Xabi Paiarena, Garazi Urkola, Oier Guillan, Egoa Alvarez, Iñaki Ziz eta Ainoa Maria Eskurrenarenak. Larun batean ospatuko den jaialdi honetan guk izango ditugu 6 zuzendari nagusi, Ander Lipus, Maika Etxekopar eta Olatz Beobide. Eta hauek erein egun beraiek aurrean zirela sosketatu egin gendun bakoitzak 2 testo zuzendu beharko ditu larun bate honetan eta larun batean bertan zuzendu. Larun batean esango zaie ze aktorekin. Eta sosketaren bidez egokitu zaie bakoitzari 2 testo hauek. Ez dugu esango ze testo egokituko diran, ze hor badago ere jolas honen parte izango dena. Antolatu dugun festa da pixka bat esan dutena sentsibilizazio mediazio egiteko publikoaren aurrean, publiko berriak sortzeko eta formula erabiliko duguna ere bada pixka bat begiratuta, kanpora begira, partidoetan zergatitago emozio hori leia delako, ez? Formula hori pixka bat erabili arte eszenikoetara ekarri eta publikoa gainera partaide egin, aktibo bihurtu, azkenean testu irabazlea publikoak berak erabakiko duelako. Oso parte importantea izango da jaialdi honetan. Testoak zeintzuk izango diren erabakitzeko talde profesional bat egon da, baina kasu honetan publikoari ardura hori emango zaio eta testu irabazleak 1.000 euro jasoko ditu. Formula nola egingo dugun, bilduko ditugu arratsaldeko 3:30 zuzendariak eta 6 aktoreak dira hor dituzue, Eneritz Artetxe, Magi Zurruti, Koldo Labarri, Idoia Tapia, erabili ditugu 3 eskarmentudunak eta beste 3 kontutan hartu dugu aktore berriak, eskolatik atera berriak. Idoia Tapia dantzertitik atera berria, Kimetz Etxabe Taetik, Donostiako Taetik atera berria, eta gero Errenteriko eskolako Raquel Salinas daukagu. Orduan, zuzendari bakoitzak, sosketan egokituko zaio, hauetako 2 aktore, bata eskarmentuduna eta bestea gaztea edo eskolan dagona edo atera berria. Eta beraiekin ordu eta 3 ordu laurden aukiko dute testu bakoitza lantzeko. Irakurketa dramatizatu izango da. Testu ez dute buruz esango. Esan nahi dut, irakurketa dramatizatua da. Testua irakurtzea, baina antzeste aldi berean. Orduan, formula hori izango da. Eta hasiko dira 3:30 lantzen, eta gero atsedentxo batekin, 2. testoa, 2 testoak, zuzendari bakoitzak 2, 7:30 baino lehen amaituta aukiko dute beraien saioa. 7:30 berez, hasiko gara gu festarekin, DJ Labraba aukiko dugu horretarako, dinamizatzen, uste dut, begira, nik animatzen dut ere, behar bada eszenikoetara ohitura joateko ez daukana, baina musika hori gustatzen zaiona animatu daitela, kriston festa izango dalako, eta gero, 8:00 hasiko gara irakurketarekin. 3 eginen ondoren, atsedena, ordu erdikoa, jenteari eskatuko zaio edo zuek zabaldu bokatakin etortzeko, familian, kuadrillan, bakarka, baina etorri pixka bat, partidotara joaten dan moduan, bere poltsakin, gero hemen jateko, eta orduan 3 irakurketa egin ondoren atsedena egongo da, bokata hori jateko, DJ-akin disfrutatzeko oraindik gehiago, eta 2. partera sartuko gara, azkeneko 3 testoak irakurketa dramatizatuan antzesteko. Eta ondoren, publikoak bozkatu egin beharko du. Aukiko ditu, horritxo bat aukiko du 6 izenburuekin, tituloekin, ez dute jakingo, hau oso importantea. Publikoak ez du jakingo
testu bakoitza ze egilena den, edo ze zuzendarik zuzendu duen. Anonimoki publikoak bozkatuko du. Libre, inolako eraginik gabe. Eta berak publikoak bat puntu gehien hartzen dituena dakigunean, orduan igoko dira denak eszenatokira eta esango da egilearen izena. Eta banatuko zaio saria. Lehenengokoak eramango du 1.000 euroko saria, nik uste dut sari potoloa dela, eta gero gainontzeko guztiak eta baita honek txampan botila bat, festa ospatzeko eta berriro DJ-akin bukatzeko. Orduan ikusten duzuenez, badaude arau batzuk non intriga sortuko duen norena den testu hau, hau gehiago gustatzen zaiz, ze zuzendarik zuzendu duen, ez dakigu, bukaeran, aipatuko dira denak, eta bueno. Dastatzerik izango dira gauz ezberdinak. Jende antzerkian adituak direnak ezagutzeko aurrez aurre, beraiekin hitz egiteko, ez eszenatokia, baizik eta antxen egongo dira gure artean, egongo da aktore profesionala besteak, egongo da nasketa polit bat, pixkat antzokitik kanpora atera dugun gauza dastatzeko, antzokian dastatu ezin diren horiek. Ez orduan, antxen egongo gea denok, bokata ekarri, futbol atxedenetan egiten diren bezala, dastatu, egon, eta, Azken gauzatxo bat, eskerrak eman nahi dizkiet ere bereziki 18 idazle hauei, aurkeztu diren guztiei, eta kontutan hartu dezatela ere, 6 hauetan baldintza batzuk bete behar zirela, eta hori betetzen saiatu garela, eta bakarrik aipatu bataz besteko 6 horietatik 3 35 urte baino gutxiago dituzte. Orduan, balde horretatik ere posik, segure baldintza zan, gutxienez bik 35 urte baino gutxiago eki behar zituztela, eta 3 ja hori beteko dute. Orduan, labekada berriei ere, behar badez dute horren beste eskarmentu idazten, baina aukera emango zaie, eta gainera bere testua testatzeko, eta pentsatzen dut etorriko dirala urduri, nola zuzenduko duen zuzendari horrek, jakin minez, ez? Geu ere jakin minez gaude, eta gero, amaitzeko, bi aktore handi dinamizatzen izango ditugu, festan, eta horiek dira Miren Gaztañaga eta Xanti Agirrezabala, eta musikari ere beste arlo bat egokituko zaio, eta da Idoia Hernández H musikaria, horeretakoa, zuzenean egongo da musika improvisatzen testu bakoitzaren irakurketa laguntzeko. Orduan, badaukagu ere, hori dena da, pixka berria, bertsolarien improvisazio punto hori, irakurketarako bakoitzak ordu eta 3 ordu laurden dauka, denpora gutxi da, baina hortxe ikusiko da, pixka nik uste dut dena jarriko dutela, dena eszenatokian. Azkeneko esan, eskertu pixka eta gurtzane eta bere taldeak egin duen lana, hau dena antolatzeagatik, bai Xanti eta bai Maiderrek ere kulturan egin duten lana, eta gu horrelako proiektu eta esperimentuak egiteko prest, eta aurrerantzean gauz gehiago baldin badaude bultzatuko ditugu.